el ritmo que ya, el beat que ya, no lo sé cómo es. Ya no sé beti ni beti hartu dut pues rap munduarekin zer ikusia duen hitz bat bezala, ez? El gauzon MC-a edo rapeatzen zuena edo raperoa, gero zegoen DJ-a, zela platoak eta raskatzen zituna, eta gero zegoen beatmakerra, zela base horiek ekoizten zituena edo produzitzen zituena, eta zan, pues, beti beste figura bat, edo eta beste, gero horrek asko evoluzionatu dut, horren beatmaker asko, pues, bakarrik dituzte bitak, eta ja sta. Eta, beskat hori da, zinto, so, beatmakerra da, ez ritmo egite dituen, pertsona. Grisa den espektroa Asi nintzen ikuste 2005 inguruan, oso dara ja urte bastante, urte esinte. Eta hori, ba, esan dizuen bezala, rap munduan hasi nintzen, eta hasi eran rapeatzen erun, eta bat, eta internetetik eta jaizten genitu normalean instrumentala. Ez, musika instrumentala, beste rapero batzuen musika instrumentala. Beste genuen, eta horren gaina rapatzen genuen, baina gero, jo, sartu zen gongo guau ere gure baseak eta egiteko, eta pixkatola hasi nintzen ordena gaiuko programa jaizten, ordua sartzen musika egiten, eta hori hasi. Hori izan zen pixkan nire azteko era, hobi, osea, hobi bat zen, eta da, musika nerezat, eta beatmakinga eta ritmoak egitea, baina, bueno, gero noiz baita, bai, amate izu errendimenduren bat, baina prinsipioz, hoi da. Euskarazko taldeak gaztelera gehien erabiltzen diren ingurune urbano horietatik etortza badu bere arrazoia eta nik uste batez ere azken hasiera raparen hasiera horietan eta ingurune urbanoetan batez ere hasi zela rapa ez dakit auzoetan, hiri handietako auzo konkretu batzuenetan ez dakit, eta nik uste hori izan daitekeela arrazoietako arrazoi nagusia hori leku ez euskaldun horietan taldeak sortzen badiez barakaldo batean asko egon dira, edo ez dakit ere, horretan, bueno, eta euskaldera bat barakaldo baino agian, baina ez dakit, ez nahi, pixka torrekin duela zer ikusia gehiago urbanoarekin, hizkuntza zeharekin baino ez. Ba, ni beti esaten dut, guasi ginean, hori 2000 eta gutxi urte horietan, hemen zaun erreferente bat erra euskera, zela, eta gu horrekin hasi ginean, ez de, lehenko nintzen rap taldean izatzen, selektea kolektiboa, euskera zerratan zutenak, mani eruñak bat ziren, eta urte luzez, nik ez nuen beste talderik euskara ezagutzen oso gutxi. Eta gero bai egia da, pues, urte batzuk edo inkluso marka bat edo pasa zenean, hasi bai bat ez zirela dozo edo zen zakit izuritasuneri, ez dakit, orain chill mafia dago a tope, euskara ez da errela zerrapeatzen zena, baina ez dakit. Urtea pasara junda pixkat asuntua egon kortzen, eta geroz eta gauza interesgarria bat, eta desentea bat edo euskeraz. Baina hori, nik uste eta euskeraz geren dela, osa rapa behar du izkuntza, eta erreminta bat da izkuntza izan ditu euskera, izan ditu beste doz, euskeren espresatzeko gondi gara. Oso azkar, eta asko posten nahi zen zerroera. Zeren bai, egia, esken, lehen esan izan bezala hori, oso referente gutxi genituen euskerazko rapean. Orduan, segituan alde egiten genuen erderazko rapera, frantxesera, ingelesera, eta beste izan. Eta gaur egun ikuste dut, geroz, eta abaniko zabalagoa da hola, ez, euskal rapean. Urduan horrek asko laguntzen du, erreferente ezberdinak izaten, eta jende gazteak ere, ez dakit, euskerazko taldeetan fijatzen edo. Hor badago beste neska bat, ere bai, Ningra edo horrek ere, pues, kriston arrakasta lortu du, Chill Mafia, que esan dizu ere bai pilo bat, ez dakit, Zetak bat dago, ez dala rapa ere, baina ez dakit, badaude gauza potenteak. Trama eta irudia
bezala ni uzet. Osea, azkenan bueno, musika munduan eta ibiltzen garenak, beste dozen sektoretako jendea bezala, hori. Neko zehatu ikusi dugu gure jarduera, ez daiko zakitz. Geldiaraztitua edo ez dakit nola esan. Guztiz ere ez da gelditu baitu urrezenka kontzertu batzuk eta horrelako histori batzuk, baina ez da gauza bera. Denak hori instituzioen aldetikan antolatutako gauzak izan behar dira, zen bestela ez dira errentagarriak. Eta ez dakit zaila da. Dena den hori, ikusten dute pixkanaka jungera da moldatzen denak gora berrinetara. Eta aguantatu zen ari erala alde hon moduan. Eta azkenan, ba hori, ez baldin bau kontzerturik ematen, ba beste zerbait panibriko gara, edo ez dakit. Noski, kakazarra izan da pandemia, baina ez bitzitzen jaren bere guelta eman dizaio gugula, eta gauza positiba gatera. Ez dakit, kultura kontsumitzeko erak eta ez dakit, horren arteko jaialdi handi horiek, eta masibo tasun hori, eta agian ezakit zautuko egun berriro, baina horrek ere bere alde txarra bazituen, noski. Ezakit azkenan festival handietan zentratzen zandana, ezakit betiko kontu horiek, ez? Baina, bueno, dena ne, hundik falta gontatzen dut dana bat ez ere da, hori, jendearen kontaktua, gertu egote hori, dantzatzea bat ez ere, asko. Denean hori interesgarria ikusi nun, oso, zentzen gaztelekutera jun, bertan, oso, sistema saio bertan egin, ritmoa bit bat egin haiekin, ez dakit sample bat bilatu, haiekin ritmo hori garatu, eta gero kantu hori, kantu hori letra bat jarri, letra hori grabatu, ez dakit, zan prozesu nahiko interesgarri bat, eta ia gero pandemia, zentzen justo, pandemia zizan momentuan, ginen egitekoak, lehenengo saio horiek, eta justo moztu zan. Eta orain, itzuli danean kontu guztia, egia daneko deskafeinatua gelditu dala, saio bakarra egin izango dugu, internet bidez ibili gara haiekin lantzen letrak eta, baina, bueno, guri gustatuko litzaigu gena izango zen, bera haiekin egon eta bertan prozesu guztian parte hartu. Horren egingo duguna izango da, egingo ditugun saio hauetan, haiekin kantua grabatu, eta, bueno, pixka bat, lagundu kantu hori grabatzen eta boro biltzen, baina, bueno, nik uste interesgarria izango dela, berdin berdin, eta egia horren arte bidali dituten lanak eta oso txukuna. Nik egia daia duela urte asko hasi nintza darron munduan, eta gero den gurarekin, ba, pixkat elektronika mundura eta gehiago personai zela, baina orain rap munduan azteten gazte bat izango nioke, rapa egiteko, alduen gehiena, hori idazteko, erritmoa bilatzeko, erritmoa egiteko, ez dakit, behar betetzen duen hori, ez dakit, lantzea. Eta inongo pretentsiori gabe, esango nioke ez duela profesionaltasun hori edo etekin ekonomiko hori edo bilatu dugu behar. Hori da, nik esango nioke, raparen edo musikaren orokorrean parte itxusiena, ez? Politena izaten da sortzea, jotzea, ezagutzea, guzti hori da, daneri gehien aportatu didana. Rap, bai rapuntik eta bai musikaren.